Egunon, konposatu hirutarrakaz jarraituko dugu eta hurrengoak azido oxoazidoak dira. Horretarako, oxido esmetaliko bat, hau da, oxigenoa gehi esmetala, gehi ur molekula bat gehituko doguz. Aurten, ikusi doguzan elementu esmetalikoak honek dira. Boro, nitrogeno eta fosforoa, karbono eta silizioa, sufre eta selenioa, kloro, bromo eta iodoa. Hala ere, aurten, azido oxoazidoak sortzeko, boroa, fosforoa eta silizioa ez doguz erabiliko. Goazen formulatzera. Azido oxoazidoak menperatzeko, oxido esmetalikoak ederto baten jakin behar dozuz. Hona hemen kloroaren oxidoak. Azido oxoazidoak sortzeko, konposatu bakoitzari ur molekula bat gehitu behar jako. Azido oxoazido bat idazteko beti jarraitu behar dugu hurrengo ordena. Hidrogenoa, esmetala eta oxigenoa. Adibidez, Cl2O gehi ur molekula bat. H2, Cl2 eta O bat gehi bat, O2. Bi eta bi simplifikatu daitekez, zati bi egitean. Beraz, formula HClO geratzen da. Kloroaren hurrengo oxidoa Cl2O3 da. Ur molekula bat gehitzean, H2, Cl2, O3 gehi bat, lau geratzen da. Zati bi egiten badugu, HClO2 geratzen da. Hurrengoa Cl2O bost gehi ur molekula bat. H2, Cl2, O bost gehi bat, 6. Barriro zati bi egin daikegu, HClO3 geratzen da. Eta azkena Cl2 O zazpi gehi ur molekula bat, H2, Cl2, O zazpi gehi bat, sortzi. Zati bi egitean HClO4 geratzen da. Beste adibide bat. Kasu honetan, sufrearen oxidoak, SO, SO2 eta SO3. Bakoitzari ur molekula bat gehituko dotzagu. SO gehi ur molekula bat, H2, S, O bat gehi bat, bi. Kasu honetan, hiru zenbakiak, hau da hidrogenoaren, sufrearen eta oxigenoaren alboan dagozanak, ez dira bardinak edota multiploak. Beraz, ezin dugu simplifikatu. Hurrengo adibidea, SO2 gehi ur molekula bat. H2, S, O2 gehi bat, 3. Bardin, ezin dugu simplifikatu. Eta azkena, SO3. H2, S, O3 gehi bat, O4. Eta ezin dugu simplifikatu.